Ongizate digitala. Kaixo, ongi etorri bideo honetara. Ongizate digitalari edo well-beingingari dagokionez, hau da, nola erlazionatu eta osasuntsu egon online munduan. Hona hemen oinarrizko 10 aholku. 1. Ordutegiak ezarritzazu. Markatu mugikorra erabiltzeko orduak eta pantailarik gabeko orduak. 2. Egin etenaldiak. Jeiki eta atseden hartu, 5-10 minutuz orduro. 3. Isilarazi telefonoa gauean. 4. Jakinarazpenak mugatu itzazu. Garrantzitsuak ez direnak desaktibatu itzazu. 5. Kontrol app-ak erabili itzazu. Denbora eta aplikazioen erabilera zaintzen dute. 6. Lehentasuna eman zereginei. Erabili zerrendak ondo antolatzeko. 7. Mugitu zaitez. Pantaila eta eguneroko jarduera fisikoa konbinatu itzazu. 8. Edukiak irakaz itzazu. Iturri fidagarriak aukeratu eta informazio gainkarga ekiditu. 9. Sortu zure dokumentuen segurtasun kopiak. 10. Eskatu laguntza. Hitz egin, familiarekin edo profesionalarekin gaizki sentitzen bazara. Jakin nahi duzu nola kontzentratu? Berariazko aplikazioak erabil ditzakezu, hala nola Forest, Freedom eta Pomodoro bezalako teknikak, kontzentrazioa mantentzen eta distrakzioak saihesten laguntzen digutenak. Forest urratsez urrats erabiltzen erakutsiko dizugu. 1. Deskargatu Forest Play Storetik edo mahai gaineko bertsioan Chrome nabigatzailearen luzapen gisa. 2. Ireki app-a eta sakatu hasteko. Jarraitu urratsak, aplikazioak kontatuko dizu nola funtzionatzen duen. 3. Sortu kontu bat, adierazten dizuten urratsei jarraituz, edota logeatu, dagoeneko bat baduzu. 4. Aukeratu kontzentrazio denbora, adibidez, 10 minutu. 5. Eta plantar, gainean sakatu, temporizadorea hasteko. Utzi gailua eta egin zure zereginak. Gogoratu, aplikaziotik ateratzen bazara, zuhaitza galdu egingo da. 6. Amaitzean, zure zuhaitza eta lortutako aurrerapena ikusiko dituzu. Gainera, badira esparru digitalean komunikatzeko arau zibikoak eta errespetuzkoak, netiketak deritzonak. Zeintzuk dira? 1. Agurtu, agur esan, pazientziaz eta asertibitatez erantzun. 2. Ez iraindu eta ez inor diskriminatu. 3. Letra larrien erabilera saiestu, garrasi egitea bezala ulertzen da. 4. Laburra izan eta galdetu zure iruzkinak tentsioa sortzen duen ala ez. 5. Egiazta ezazu guztia egia dela edozein berri partekatu aurretik, maldita.es edo Google orrialdeak erabil ditzakezu. 6. Eskatu baimena argazkiak partekatzeko edo etiketatzeko, beste pertsona batzuk badaude. 7. Pribatutasuna eta egile eskubideak errespeta itzazu. Ez plagiatu eta etzazu erabili baimenik gabeko edukia. 8. Erabili testu alternatiboa irudietan. 9. Ez partekatu pasaitzik, ez da informazio pertsonalik ere. 10. Adierazi eta salatu eduki faltsuak edo gorrotoa eragiten dutenak. Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.